Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, bigarren kafea prestatu alduzue, badakizu zer esaten dugun guk, lehenengo kafea esnatzeko eta bigarrena gozatzeko, beraz, goazen gozatzera. Baina gozatzera alkoholik gabe, Askotan ospakizuna eta edana erlazionatzen ditugu, baina gaur, ez, gaur, azaroak 14 alkoholik gabeko mundu eguna baita. Kalkulatzen da urtero 3,5 milioi heriotza eragiten dituela alkoholak. Hasteko, eragiten dituzten trafiko istripuen ondorioz. Angels to fly. Ripped gloves, raincoat, tried to swim, stay afloat, dry house, wet clothes. Loose change, banknotes, weary-eyed, dry throat, cool girl, no phone. They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Beraz guk topa egingo dugu noski, baina kafearekin. Zer dugu gaur ospatzeko? Urte betetze bat, gaurko egunez jaio zen Christian Andreu Lapurtar musikaria, Gojira Death Metal taldekoa. Metal progresiboa egiten du musikariak eta Gojira taldearekin 2017ko Grammy sarietarako izendatua izan zen. 1986an sortu eta Baiona inguruko herri batzotako kideek osatzen dute Gojira. Taldearen izena Godzillaren japonierazko bertsioa da. Izan ere, taldearen lehen izena Godzilla bera izan zen, baina eskubide arazoak direla medio, 89an aldatu behar izan zuten. Gojira askoz politagoa da. Guazen talde ospetsu gehiagorekin, gaurko egunez jaio baitzen Annie Fried Lindstad, suediar pop eta jazz abeslaria ABBako taldekidea. Hemen lotura bat. ABBA taldeak badu bere pixua zinema munduan. Izan ere, Mamma Mia pelikula egin zuten beraien abestietan oinarrituta. Meryl Streep, Pierce Brosnan, Colin Firth, segulako aktoreak ditu film horrek. Musika eta zinema lotzen dituen beste efemeride bat dut. Gaurko egunez estrenatu baitzen Love Me Tender pelikula, Elvis Presley musikariaren debuta zinemaren munduan. Love me tender, love me long, take me to your heart, for it's there that I belong, and will never part. Love me. Musikaren aritik tiraka jarraituko dut, duela urte bete hautsak arrotu zituelako musikaren munduko kontu batek. 2022ko azaroaren 15ean, gaurko egunez, Taylor Swiften erase biraren aurrestrenaldiak Ticketmaster plataforma hautsi zuen. Ondorioa, zale frustratuak eta ikerketa federal bat. Arazo larriak egin ziren tiketen birsalmentarekin eta hala ere 2,4 milioi sarrera baina gehiago saldu dira. Artista bakar batentzat inoiz saldu den gehiena. Kontzertu bakoitzan bataz beste 72.949 ikusle egon dira. Tiket bakoitzaren prezioa gutxi gorabehera 455,78 $, izan da. Atera kontuak, zenbat milioi dira horiek? I can't, and from the outside it looks like you're trying lives on. I miss the old ways, you didn't have to change, but I guess I don't have a say. Now that we don't talk, I called my mom, she said that it was for the best. Remind myself the more I gave you want me less. I cannot be your friend. Begira, sarrera garesteak aipatu dituzunez, gaurko egunez 2007an enkante batean, Eskoziako 25 urteko gizon batek, $160,000 ordaindu zituen Led Zeppelinen
reunion ikuskizunerako bizarrerengatik. Bira hori oso berezia izan baitzen, 1.000.000 pertsona baino gehiago parte hartu zuten 18.000 txartelen zozketan, bakoitza $255 balio nominalean saldu zena. Kontzertu historikoak aipatzen ari zaretenez, nik gaurko egunez gertatutako bat ikusi nahiko nuke denboran bidaiatu ezkero. Gaurko egunez, 1979an, Janis Joplin atxilotu baitzuten bere kontzertu batean, polizia bati iseka egitegatik. Eta beste bitxikeria bat, gaurko egunez, 1983an The Fireman izeneko talde misteriotsu batek Strawberries, Oceans, Ships, Forest izeneko albuma kaleratu zuen erresuma batua, United Kingdomen. Azala karratu gorri bat zen, testu txiki batekin eta musika elektronikoko disko bat zen. Geroago jakin zuten The Fireman Paul McCartneyren proiektu bat zela. Hora, ilunak argitzen. Hemen beste misterio bat. Gaurko egunez, duela 33 urte, Frank Farian ekoizleak prentsaurreko batean aitortu zuen Milli Vanilli bikoteak ez zuela benetan abesten. Hau da, Fab Morman eta Rob Pilatus ez zirela diskoetan abesten zutenak. Poparen historiako eskandalu handienetako bat izan zen, eta bikoteak artista berri honenaren Grammy-saria itzuli behar izan zuen. Nothing could make me change my point of view. Oh girl, I'm gonna miss you, baby. Getting all the love I feel for you could make you change your point of view. You're leaving. Now I'm sitting here wasting my time. I just don't know what I should do. Artista honek ez zuen saririk itzuli behar izan. Gaurko egunez 2007an Imanol Urbieta musikari eta irakasleak Anton Abadia sari irabazi zuen. Anton Abadia saria Gipuzkoako Foru Aldundiak sortu zuen 86an. Harrezkero, urtero edo 2 urtez behin banatu izan du euskararen normalizazioaren aldeko lanetan nabarmendutako pertsona edo elkarten jarduna saritzeko. Sariduenen artean daude Arantxa Ureta Bizkaia, Kika Monarriz, armiarma.eus proiektua. Eta sariekin jarraitzeko gaurko egunez 2008an Amets Arzaiusek iparraldeko bertsolari txapelketaren lehen edizioa irabazi zuen. Gora Amets! Gora! Ikastonak miseriaren gotorlekua dirudi, baina desertu guzi ez gaindi ametsak ditugu zubi, eta orduan beharrak deitu eta erran zidan mugi, Parisen nuen lagun zahar bat tark errantzidan txauri, eta geroztik eginagatik haize eguzkita euri. Nola edo ala pasatu ditut Gibraltar eta Kantauri, baina munduko muga guziak ene gorputzeko zauri. Doinu hauekin aurkeztu ezagun gaurko saioa. Nik nire aldetik doinuetatik aratago eraman dut Mikel Moñux lagun, eta esango nuke Zumarraga aldeko artistarik haundien artista hitze kariñosu, zabalenean. Eta esango nuke asko gustatzen zaidan gauza bat pasa dela, aste honetako doinuetatik aratago atalean, eta da, ez dakit, espero ez nituen doinuak edo kantu berriak proposatzen direnan askotan, kantu kutxunak izan da, jendeak ez dakit klasiko edo oso ezagunak egiten zaizkigun batzuk ekartzen ditu, baina hartzen nion, itxura Mikelek harrituko ninduela, eta egia esan spoiler raundirik gabe, esango dizuet, denboran atzera joan dela, 80. hamarkadara batez ere, eta doinuak dantzagarria direla, eta hasta ahí puedo leer, esaten bezala. Gizonezkoak pixa zutik edo eserita egin behar dugun edo ohi dugun galdetu dizuegun maiz, baina iritzietatik aratago zientziak ere hitz egin du, baina polemika ere badago hemen. Bueno, zientzia, Unai Elordi Hidalgo dator arte adimen artifiziala eta jakinaren inguruan hitz egitera.
adimen artifizialaren kriptonita topatu ote dute artistek. Ez dakit, ba. Josune Belez de Mendizabalekin ere, oiko txiribuelta emango dugu. Ez diogu gaia oso ondo ulertu, beraz, honena berak azaltzea izango da. Tira, saioa abiatuko dugu, azaroak 15 ditu gaur eta aste azkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, gartxot unsailetona, egunon? Egunon, ekipo... Zuekin Goiuri ezeiz arandia, egunon? Egunon. Eta izketan aritzai zuena, Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 675 du, azaroak 15, goizak 10 eta 17 minutu, ia 18 bidean, eta gure txatean dagoeneko festa ere badugu ongitorri guztioi, eta esan dakoa, horrengo 2 orduetan, zuekin bat egiten saiatuko garela, hemen garen 3 eta laizzer izango garen 4 ere bai. White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs as I taste. Lights gone, days end, struggling. Ze ondo geratuko litzaioken kantunen bertsioa gartxoti. Bai. Gatxoti dena gatzen zaio ondo. Epa... Kontratada, Goiuri. Bazinan, baina doble kontratada. 10 euro. Egia esan, joian ez guatzen, baina bere garaian etxean bilduta onginan egun horietan ez dakit ez zoten nuen egin, ez? Hau ez dute egin, eta benetan asko gustatzen zaidan abesti bada, eta oso moldagarria, ondo esan duzun bezala. Ojo, datorren hastako etxeko lanak igual. Bueno, bi aste igual. Egiten baezu nik akordia joko dut. Vale. For a couple grams, and she don't wanna go outside tonight. Nik hasiko dut gaur maite duten tartea, ze kanto nik lotuta dago. Maite dute tarteka goizetan ona etorri eta audioak prestatzerakoan, gertatzen da, ez dakit, igual, Goiuri gartxote dagokiena pixkat berandu balin badator, igual bakarrik nago, kafea prestatu, azten ez audioak prestatzen, odanakoa. Bi urtez behin gertatuko da. Goiuri, aste honetan ere ostirale artea sartu gabiritxi behar genuen, ez da? Baina galduta dago, ja... Bai? Asertu zara? Ni, aste honetan zurekin, bai? Noiz? Guaintxe? Noiz ba? Nego gai aserren nago? Ara? Etza kontuatu? Preseta hori da. Txusi hau, ez? Banknotes, weary-eyed, dry throat. Nire maite dutak izaten du jarraitzen du izaten markatu. Ona iritsi eta normalean mailan audioak sartzerakoan, Bale, barkatu, eske lankide batek idatzi du, ez tek askotan pasako, ia aurrena iristea. Osa, enaiz ni bakarrik izan, Beste lankide, etxie santu ontako beste lankide batek ere, iritzi berdina dauka. Listo, barkatu, jarraitu mesede zure maite dutarekin. Agur. Pastries, they scream. The worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand. Goiuri, kontatu izut ostiralean jai hartu dudala? Parregin orain. Outside tonight, and in a pipe she flies to the motherland, sells love to another man. It's too cold outside. Bai, ostiralan 3 erreginen maila daukazue bigarren kafean. An angel will die. Gartxot, zein da zure maite duta?
Bueno, niri ere Ed Sheeranen A-Team abesti hau izugarri gustatzen zaite. Eta igual lotuko dut trailerrai buruz hitz egin behar nuen. Izan ere trailer zalea naiz. YouTubeen sartu eta upcoming movies askotan sartzen den gauza bada, bilatzaian. Gustatzen zaitelako, etorkizunan gozatuko ditudan hoien lagin txiki bat ikusteaz, baina leheno off-record esan dizuten gauza baten ari ere, asko maite dut, sortze lan bat egiten ari gerenean, edo hori forma orokor bat ematen ari garen prozesu hori nola, ez dakit sekuentziatu edo, ez dakit nola deitu diogun, ez? Baina adibide bat emango dut, disko berri batean izan 4, 6, 12 abesti prestatu edo sortzen ari den horbaitek. Gero eta gehiago zaiago. Gero horiek ze ordenean jarriko dituen. Zergatik egiten dut trailerrarekin lotura? Trailerren askotan erakutsi bar da lagin bat, baina ez osoa, batzuk ondo egiten dute besteak ez. Eta horre ere, sekuentzializazioan iruditzen zait, pixkanaka erakutsi nahi duzun hori nola egiteak baduela ere, komplikazio puntu bat, emozio puntu bat, sormen puntu bat, eta oso zaila izaten dela, ez? Eta maite dut, zenbat posibilitate dauden osotasun bat zatika ze modutan erakutsi daiteken. Hor, disko baten kasuan, norbaitek, ez dakit, mandanga potentena, hasieran eskaini dezake, mandanga potentena. Misterioa mantendu dezake nahi eran ere, hasieran gutxiago eskaintzen, zer da gutxiago, zer da gehiago, baina, ulertzen zaitez, sekuentziazioan eta gauzak nola eta zer ritmotan aurkeztea disko batean, benetan elementu importante badela, eta maite dut, horrek eskaintzen dituen posibilitatea zen mugagabeak dira, eta bakoitza gainera sortzaileak berak ez, nahi eran egingo du, bere intentzioa A, B edo C izan, eta maite dut gainera ere tipologia ezberdineko lanak aurkitzen ditugula, elementuen sekuentziazio hori modu batean edo bestean egiten duen jendearen arabera orduan, leheno aipatu dizut, Inigo, trenean horri buruz pentsatzen etorri naiz, banabilelako ere, sormen lanean, eta gauzak ze ordenean eskaintzeko erabaki horiek hartzen, eta benetan prozesu interesgarria da. Eta zure maite dutago, Juri ez izan handia zein da? Maite dut ez daukat. Ara. Badakizu egun hauetan eskuindarrak oso pozik dabiltzala ez. Hainbat, Espainia hainbat hiritan manifestatzen, amnistiaren aurka, eta ikusi ditugu, ez dakit, beraien pankarten argazkiak ikusi ditugu, beraien oiuak, meme ugari, beraiek egindako aldarrikapenei pixka bat barre eginez, baino hasteko nik esan nahi nuen ez zidala bate graziarik egiten gertatzen ari denak, naiz eta ridikuloa iruditzen zaidan, erabiltzen dituzten argudiak eta memeekin barre egin dezakedan, baina nahiko serio iruditzen zait gaia eta atzo ja izan zen esaten daba, ez? Lagota que colma el vaso. Atzo Ferrazeko kalean manifestatu ziren ez dakit euskaraz nola esaten den, panpin puzgarriak. Panpin puzgarriak sexurako edo erabiltzen direnak, emakume itxurako panpin puzgarriak hartu zituzten, eta puztuta eraman zituzten kalera, eta beraiek oio egiten zuten, estas son las ministras del PSOE. Hauek dira PSOEko ministrak. Iruditzen zait, ez dakit horrelako matxista da handiek ez dutela lekurik eduki behar inon, eta hori egitarekin erakusten duten bakarra dela hain kontra, ez? Edo hain gaizki iruditzen zaien berdintasun ministeritza inoiz baino beharrezkoagoa dela, eta nahiko nazka eman dit ikusteak benetan jarrera horrek, bakit politikariek jasaten dutela jazarpen politikoa, eta ez dela, eta presioa eta ez dela erreza izaten, baina horri emakume politikariek jasan behar duten, ez dakit, indarkeria matxista iruditzen zait, beste maila batean kokatzen dituela, eta nire maite dut ezaz, nazka ematen didate. If you're not inside me, I'll put my future in you. You are my one
Josune Belez de Mendizabal, egunon, eta ongi etorri gaur ere bigarren kafera. Uzut mikrofonoa itxita daukazula, baina zer horrek itxita, Beraz, ez paduzu irikitzen horren, bai? Egunon, eta egunon. Jopa. Hobe izango litzateken itxita izatea gaur, Buaha! Ui, zer dezu, emakumea, zer dezu? Ba, ez dakit, daukate nik uste zerebroa likidoa, ez dakit, ja, nekea jota, hainbeste egun lan egin da gero galduta nabi linigo, eta zuk ondo dakizu, ze atzo WhatsApp esibili ginen, eta enekien asteko zegunetan geunden, eta antzeko nabil, Oso gaur ere... Nik jarri nuen Instagramen gaur kantu berri baten bideoklipa publikatuko dugula, eta bar, asteazkena, 20:00, gaur arratsaleko 8:00 bide batez, hemen promo pixkat, eta idatzi zen Josunek, aizu ez da gini naizen aklaratzen, baina sartu naiz, eta hemen ez dago ezer, Josune, baina asteazkena, bihar, gaur, ez dakit, segunetan bizi naizen, eta ez dakit zer, eta hemendik gorkak dio deskansua, Josune, deskansua behar da, bai. Noizean behin bai, baina, bueno, gure garai holan oparoena izaten da 3 hilabete hau, eta danari, gauza batzuei esan diet, gero esaten diat, ez dakizu esaten, bai, esan diet, baina beste askori baietz, eta batetik bestera, egun batetik bestera, ez dakit, altxatzen naizenean, Google kalendarren begiratu behar dut zer tokatzen zaidan. Eta gaur tokatu zait, piztinara jo naiz espaldiko partez, nahiko pira egin dut, piper desente egin dut azken asteetan, eta jo naizenean, klaro, hain neken nengoen, zesaten nuen, gaur, ez dakit, betaurreko tipiko hoiek, nik ez ditut erabiltzen txiki hoietakoa, baizik eta haundiak, snorkel egiten dugun antzeko hoiek, bakizue, ez dira oso profesionalak, horrek ja adierazten du oso ondo ez duzula da igeri egiten, eta gaur... Hidrodinamika txarreko betaurrekoa, gola pixket... Hoiek, klaro, horregatik enoa azkarrago inigo, horregatik, eta, klaro... Bai, eta kontua da, klaro, hoiekin ur gutxiago sartzen zaidala begietan, baina gaur, egia da, nengola pixka dana, nuela oso garbi ikusten, eta piztinako ura garbia da, nire betaurrekoak ere printzipioz lehen erabiltzen dituen eguzkirako batzuk, igual kanpoan egiten nuenean igerik eta beste batzuk, baina ez. Bueno, kristal arruntako transparentiak, eta momentu batean monitorea zehau da ikastaro bada, monitoreak esan Josune, ondo ikusten duzu? Eta esan dut, ostras, ze telepatia, nola daki nabilela bizkat? Galduta. Uretan ere bai, gaur ere galduta esnatu naiz. Eta kontra. Eta ez, neukan goiuri plastiko bat, hauek nahiko berria dira, plastikoa, erosten duzuneko plastiko hori, begian, batean jarrita. Lako itxura, txano horrekin, ematen duzula la mujer torpedo. Gero, eta horrekoa... Asmatu duela, etzula ikusten, eske... Eta nik esaten nuen, nire gaurko egoera izango da, batzutan, oso modu abstraktuan, ikusi edo ikusi, nire pizkan eta esan dian, ondo ikusten duzu eta dakazu plastik hori, mesedez, ze lotxa. Lotxa baina barre egin dut, niri olakoak gutxitan pasatzen zaizkit, jotzen dugu beti perfekziora, eta, gaur olako egun traketxa daukat. Eta atzoko gaua ere bai, baina jazta. Hemendik txatean esente egunon, nire kafea luzatu da, Edita Brokosek egunon gaztiak, nire maite duta da, bi gauza, dio gorkak. Atzo elkarrizketa bat eintziaten, podcast baten Laster berri gehiago. Bueno. Hype. Eta gaur lortu dut, Kulturzasten atzoko zuzeneko korte bat ateratzea zela saitasuna. Bueno, badakite bai, zuzeneko entrebistetan, eta ibili dela, gorka azken egun hauetan. Ze urduri nahon, Jesus, nik gaur infusioa goiuri, gaferik ez, gorka lasai hartu eguna. Gorkarentzat galdera badaukat. Gorka, prestatuta daukazu aurtengo zure gabonetako diskursoa? Pasaren urtean egin zenuen, Urkullurena baino hobea izan zen, horre xerita, zure jantziarekin, gabonetako arbolaren aurrean, eta badakit Twitterren behintzat, harrek ez da izan zuela, Urkullurena baino askoz hobea izan zelako, aurtengoa prest duzu dagoeneko edo oraindik ez? Erantzuten digun. Bitarten galetu zein den Mikel, nola da, Moñux? Bai, doinoetatik aratagon aurkezpen txikia egin diogu, eta barragako nire laguntxo bat, artista bat entzungo dezue. Jaiala, 3 emakume, 3 erreginen maila gorka. Spidermanderrek, apa Spidermander, zu bai mutil fina, egunon aktoresa Josune, deskantxatu,
eta Spider-Man derrek dio, zerba ez dut ulertzen. Bueno, prestatzen. Zu bai mutil fina. Prestatzen ari da gorka, oso ondo. Bueno, joango gara ezagutzen. Gauzatxo bat esan behar dizuet, Ulertzen dut Josune egunekin galduta egotea. Egutegiarekin galduta egotea. Ze oraintxe bertan iritsi zait e-mail bat, berrikuntza gisa, esanez, Kentzazpi eta Euskadiko Orkestak kolaborazio egin dutela. Disko egin dutela. Kentzazpi eta Euskadiko Orkestaren diskoa 2013koa da. Eta oraintxe iritsi zait e-maila eta geratu naiz. Txoin, zeurtetan bizi gara. Gero, ikusi dut. Viniloan berrargitaratuko dutela. Disko hau, hori dela berrikuntza, baina ez diskoa bera, baina nila galdu naiz, eta uste dut 2023an beharrean, 2013an bizi garela. Neri asko pasatzen zait, Google kalendarri diogun adikzioa ez da ja behar bat izango da, aspaldi hori gabe ezin dugula bizi esango nuke, baina asko pasatzen zait, zerbait apuntatzen detenean, alarma jartzen detela atxaldeko 6etan, hau da, igual atxaldeko 6etan iristen zait. Gaur goizean 10etan daukazu naiz irratia, eta hori da gauza bat, apuntatzen dezunean, nik gehi ematen diot, idazten dut zer daukadan egun horretan, baina enaiz juten ordua eta dena jartzera, ordun normalean nire notifikazioak, esango nuke, 180 emeretzi preokupante batian izaten diala behin egin behar nuen hori pasa eta gero, eta bai, pixkat Josune betaurrekoekin pasa zaizun horretan hain bakarrik ez senti ez aitezen, niri ere pasatzen zaizkidala, batzutan errealitatea kanpo bizi gara momentu batzutan, eta izu hori ere bada, ez dakit, onartu eta maitatu behar den zerbait, beraz, gora betaurrekoak oraindik etiketarekin eta gora Google kalendarra pasatzen danean abisu ematen dizuna. Imagina dezake, betaurrekoekin etortzen dan, arroparekin etortzen dan etiketan moduko hori uretan hor Diosune turbulentziak sortzen horre, tiketa oraindik kendu gabe duten betaurrekoetan. Bai, ondoko kalekoek pentsatuko zuten, ze gaude hori, olatu marejadilla, bai, ez, baina beste inoiz bai gertatu zait, jantzian, soinekoan edo kamisan, zehara matea, etiketa. Hori behin gutxienez gertatu zait. Baitan nire. Bai. Tipiko esan duzula, gaur ez dut hau jantziko, eta jantzten duzu, eta esan duzu, erosi berria, ez ba, bai, eta jazta, astu entzaizu, etiketa duzula, eta ala, kalera. Elegante. Ez da despisteak, ez dakit justifikatzeko edo, baino, hemen ere aipatu izan genuen behin anekdota txiki bat pasatzitzaena, eta goiurik esan zian, gartxot. Eta asko gustatzen zait, mundu guztiak dakien zerbait eta enteratzen naizenean, sentitzen naiz berezi bezala, eta batzutan gaina izaten da, baino, ez dakiz izan zen hemen goiuri. Uste dut, behin emozionatuta etorren nintzena, gimnasioan giltzak lokarrian lotzeko deskubrimentu bat egin nuela bezala, eta esan zian, baino, hori jende guztiak egiten du, eta gustatzen zaite zerbait eta 150 urte beranduago enteratzen naizenean, hor sentitzen naiz despiste horretan, ez dakit, original berezi, bakar, zoriontsu, bai, ez dakit, gora, despisteak, ze teletxos. Goizeko 10:35, bagoaz serio Gasteiz ingurura Josune Belez de Mendizabalekin, txiri buelta egitera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Josune, txiri buelta prestal daukazu? Bai etze uste dut, eateatzen zaidan, ze gaur nagoen moduan egonda, eta ez da itzakia, baina, pixkat bada. Bi gai ekarri ditut, hasiko naiz lehendabizikoarekin, atzo Gasteizen kultur ola izeneko jardunaldiak egon ziren, geu euskararen aldeko elkarteak antolatuta, eta hortxe hiru izlari egon ginen, esango zue, jolin, eska, zukit dituzun gauza guztiak hemen iragartza dituzu, baina interesgarria da, kulturzaleen inguruan, kultura izan zen mintzagai atzo, Gotzon Barandiaranek irekin zituen jardunaldiak, eta
Bueno, Gotzonek, esperientzia dauka, hitzaldiak egiten, ikerketan, euskal kulturaren munduaren inguruan, behitu zelako galdera potoloa bota zigun, Zer da estrategikoa euskarazko kulturgintzarentzat? Wow, zein da euskarazko kulturgintzaren erronka nagusia? Eta, hortik abiatuta, goizak askorako eman zuen, berak pixkatola modu ondorio oso labur batean, imposiblea da dana holan ondorio estatzea hitz gutxitan, ze gauza askori buruz hitz egin genuen, baina kulturzaleak behar ditugula esan zuen, eta nolabait, euskarazko kulturgintza horren adierazle, diren plazak, transmisioa bebai, sormena hori dana, landu behar dela. Pixkat berak jarri zuen kulturzaleen egoera Euskal Herri mailan, gero etorri zen ere bai Ala Itzamundarain, bera irakaslea da eta berak kokatu zuen kultura kurrikulumnaren barruan, hezkuntzan, ez? Eta, egia esan, atzo hitzaldi honetara etorri ziren gehienak irakasleak izan ziren. Normalean, ni asko mugitzen naiz kulturgintzan, euskalgintzan ere bai, eta beti goaz berdinok, baina atzo kulturaren aldetik aurpegi gutxi zeuden horre jardunaldi hauetan, baina hezkuntzatik asko. Eta oso interesgarria, ez? Batzutan galduta ibiltzen garelako nola heldu publiko gazte horri edo nola sartu geletan, eta beraiek ere bai esaten zuten, Gasteizen zer dago? Bueno, hortxe ibili ginen, mintzagai, eta 3. hitzaldia, ni neuk eman nuen, eta ara zelako erronka handia jarri ziaten aurrean, egona ez asteak, hau prestatzen, eta hau serio esaten dut, eta nik uste dut nekearen parte handiena honi zordio dela. Euskaraz kulturgintza Gasteizen. Horren argazki bat eskatu ziaten. Wow. Claro, nola heldu honi? Ni murgilduta nago eta hainbeste ez gara, bagara, baina esan dut identifikatzeko nire aldetik, erreza, nire iruditzen ez da erreza, gaia honi buruz danok dakigu, ez? Kontua da, askotan guk identifikatze ditugula gure referenteak, gure kultur eraikinak edo tokiak edo plazak, gure lankideak dienak ere bai, gure euskarazko antzerkigintza, musika, baina egia esan, politxa izan zen hor elkartruke hori izatea, zuk jakintzat ematen duzun hori guztia, beste norbaitek, ez daki, eta hortxe ibili ginen, Euskal Herritik lokalera. Lokalera Gasteiza. Eta begira, dana ezin dizuet kontatu, zeintzu dian aholguneak, indargunea, luze juntzen, niri ordu erdi eman ziaten, hasieran nengoen, hau horrela aitortu behar dut, nengoen, oso urduri pentsatzen, ordu erdi eta txotxor nik bakarrik, soberan izango ditut, 25 minutu, baizea, faltan ere izan dituen. Dana, claro, erreferente askori egin izkien elkarrizketak, eta gero denen ahotsa jarri nahi nuen nolabait, ez? Hor argazki edo radiografia horretan Gasteizen euskarazko kulturgintzan dagoen radiografia horretan ezinezkoa izan zen, ordu erdin dana kontatzea, eta nik zuei 10 minututan ez da ere. Baina begira, ze kurioso, barrutik, kulturaren sektorearen barrutik, bakoitzak lantzen duen adarra dela musika, dela bertsolaritza, nola kokatzen dugun gure burua, olako zerrenda bat egingo bagenu, nik egindako galdera guztien artean, horrela atera zitzaidan mailaketa hori, ez? Oberen zegoena, osasun oberen zuen adarra kulturatik, eta hori zaten duenean da publikoa dagolako eta sormena ere bai, musika ateatzen zen, gero literatura, gero bertsolaritza, kontalaritza eta antzerkia. Horretatik abiatu ginen.
Nik hainbat galdera nituen, 15 bat lagun edo, eta bereik esan ziaten, beti beraiena ez zuten ondo ikusten. Nire kasuan, artez teknikoak ditu dela, ez, antzerkia dago oso gaizki, ez? Holan, eta orduan, esaten genuen, oberen musika, ze musika, egunero dago, egunero, edo asteburu Gasteizen behintzat, zirkuito bat, eta hori izan zen hasirakoa, esan dizuedan bezala, berzuek ere pentsatzen duzuen horrela, hemen Gasteizen horrela ikusten genuen musika, literatura, bertsolaritza, kontalaritza eta antzerkia. Kontalaritza antzerkia baino hobeto? Osea, Bai. Baliteke, Nik nuke esango. Bale. Ja, interesgarria dago, Juri, bai, eta zergatik ez? Nik esango izute zergatik bai, baina... Esango nuke Euskal kontalaritzaren akaso indargunetako bat dela Araba, ez? Indartsuenetakoa, ez? Badago, bai, hemen daukago Itziarrekalde. Hala ere ez da antzerkia indartsugoa? Ez dakit proportzioan ere neurtzen den, ez? Antzerkia pixkat mainstreamagoa da kontalaritza baino, kontalaritzak badu, ez? Espazio txikiagotan egiteko aukera, ez dakit kopuru kuantitatibotan aztertzen bada, edo publiko kopuruan, baina osasuna... Egia zen, bota dut horrela, bote prontoan, harritu egin hauelako, baina, Josun ezuk izango diguzu. Ez, kontua da, bai, ondo ez, zalantza hauek danok izan ditugu, eta begira, klaro, nik kontalaritza baino, ipuin kontalaritza gatik galdetu nien referente hauei, eta Itziarrekalde izan zen esan ziana, Josune, gaizki planteatu duzu, ez da, ipuin kontalaritza, da kontalaritza, ahoskotasuna. Ipuina sartzen dugunean hor, ja, sortzen da zerbait dela fikziozkoa eta umeentzat. Eta hortik handator pixkat, zerrenda horretan kontalaritzak gora egiten duela. Zergatik, ze hemen dauzkagun hainbat auzo bakoitzetik daukagu gizartetxe bat, eta bertan liburutegi txikiak, eta liburutegi hoietara askotan juten dira ipuin kontalariak. Ez? Horregatik ere bai, gora egiten du. Antzerkira, ere bai, baina baldin eta den familiarra edo umeentzat. Nere kasuan guk egiten dugula heldua edo gazteentzat, eta euskeraz, hor traba gehiago dauzkagu. Horregatik, kontalaritza egin du gora, edo behintzat gure pertzepzioa hori zen, ez? Programatzen delako gehiago, umei begira. Bueno, pues, hause, pixkat gure hasierako ranking hori. Gero, amaitzerakoan elkarrizketa hauekin, Betxuse kuriosoa, hemen askotan programatzaileek esaten digute. Karo, ez dugu euskaraz programatzen, euskarazko jenderik ez dagoelako Gasteizen. Gezurra, estadistikak esaten du, 50% jakin eta ulertzen duela euskaraz Gasteizen. Baina, programazioa edo eskaintza ez da berdina. Inondik inora, printzipal antzoki batean, 20% da bakarrik euskaraz. Eta bete egiten da euskaraz egiten denean. Militantziagatik da askotan, publikoa aradoa. Bueno, baina nazartuko hemen, klaro, hemen ematen du, atzo denbora izan ez nuen ez, hemen egin nahi duela nire hitzaldiaren bigarren partia. Ez. Sin más, kuriosoa dala. Bai, oso interesgarria da. Bai. Eta hori, azkenean, pixkat, buelta eman geniola zerrenda horri, eta bitu, osasun onena daukana, eta gainera hizkuntzai lotuta, batzutan hizkuntza trabatzat hartzen duten batzuk, hoiei erantzunez bertsolaritza da. Horrela esaten zian Oian Epereak eta Paula Amilburuk, beraiek esaten ziaten toki privilegiatua daukala, bertsolaritzak gurean, hizkuntza ondaria delako, eta moldatu egin delako bebai, doinuekin, erritmoekin, belaunaldi berrietara, ez? Belaunaldi berri batzuk falta zaizkigu antzerki egintzan adibidez. Gero musikan Jimmy Jazzeko antolaketetan edo buru diren Jabolo Sagastume eta Iker Arronizekin egon nintzen berbetan, eta esaten, musika oso ondo dago, beti dago, eta esaten ziaten, keba. Ez, nahiko hori prekarioa da, eta ez, beraiek ikusten zuten musika zerrenda horretan zegoela nahiko baju. Zirkuitoak eta bai, baina nahiko baju. Kontalaritza, bigarren, bertsolaritza, kontalaritza bigarren, familiarra delako eta gehien programatzen delako, baina hori ere ona da ikuskizun familiarrak antolatzen diren heinean helduak doazelako umeekin eta hor umeek baukatelako erreferente bat gerora
belaunaldiz transmisio hori egiteko eta kontsumitzeko edo gustoko izateko arte hauek. Antzerki gintza 3. 4. literatura, 5. musika, eta literatura ez dizuet lehen aipatu bai. Eta bueno, gero hola oso salbuespen moduan ikusentzunezkoak ez genituen sartu, baina claro, gaur egun Paul Urquijo top-topean dago, Irati Errementari Ane filmea be bai, hortxe dauz, baina bueno, hortikan ez gara sartu beste merkatu batzu dielako. Baina bueno, kuriosoa, asko hitz egiteko, baina erreferenteak hemen Gasteizen baditugu, eta ja amaitzeko, ze luzatzen ari naiz badakit, oso txilik zaudete, ze zaudete, horre Nire nintzen pentsatzen nola... Ari nintzen pentsatzen nola beti ikusten dugun edo iruditzen zaigun besteena asko zobe dagoela, ez? Besteen etxea hobeagoa da, eta besteak diru gehiago daukate, edo besteak zoriontsugoak dira, eta gero hori, ez? Zuk pentsatu dezakezu musikariak oso ondo daude, ez? Diagnostiko mental bat egin dut horrela azkar batean, eta musikariak super ondo daude, eta zirkuita oso ondo dago, eta ia sta. Eta gero musikariak esaten dizute, prekarizatuta bizi gara guztiz. Eta zuk sentitzen duzu, beste batzuk, zu baino beto daudela, baina denek, ez? Nola... Ziurrenik musika uzten delako askotan, autogestioaren eta norbere jardunaren eta sarreren salmentaren menpe, eta beste alor kultural guztietan interbentzio publiko gehiago dagoelako, alegia. Antzerkien antolakuntzan, ez da egite kontalaritzan, eta badago publikotasunetik, eta ez da egite Gasteizen egiten diren kontzertuen euneko oso altu bat, tabernetan egiten dira, udaletxearen diru laguntzarik gabe egiten dira, ez dago parte hartze publiko hori, eta nik uste horrek eragiten duela, azkenean musikariak jo nahi du, eta parralek ematen digu Gasteizen jotzeko aukera, esaterako, Jimmy Jassen jotzea ez da inerresa, den esan behar da, talde ezaguna izan gabe, eta horietan guztietan azkenean baldintzak oso joera pribatutik egiten dira, ez bakarrik Gasteizen, orokorrean Euskal Herrian esango nuke, eta horren ikuste egiten dugula musikariok topo, igual beste realitate batekin, ez, desberdina dena, ez dakit, beste alor hoiekin alderatuta, baina, bakoitzak hemen bere pena kontatuko lehituzke, eta literaturgileak bereak, akaso beste arazotako bat da ere, harri bati ostiko bat eman, eta 37.000 musika talde agertzen dire Euskal Herrian. Ja. Kuriosoa izan zen, amaitzeko, ginien, Aitor Binagre eta Nege Bara nola ez Itziar Rekalde, Oiane Perea, Paula Amilburu, Carmele Jaio, zeini gehiago egin hori, Iker Arroniz, Jabolo Sagastume, oiei Garazi López de Armentia baratza aretoko kudeatzailetako bat, bere nahiarekin batera, Unai López de Armentia, eta denek erantzun zidaten, Josun ez dakit lagungarria izango zaizun, baina ez dakit ondo erantzun dudan, holako konpleju batekin, bazuek edo guk ez badakigu gure ofizio, zero gure lanbideaz, eta ze gauza den hori, nik uste dut horrek ere bigarren irakurketa bat ere merezi duela, ez da? Azkenean, nola bizigaren ere jerarkizazio horretan, gotzonek esaten zuen ekosistema beharko lukela kulturak. Nola gu gauden pixkat hor satelite baten moduan, edo ematen diguten garrantzia gutxi den, gero guk gure buruei ere, ez diogu ematen nahi beste, ez? Edo behintzat holan jaso nuenik, ez dakite lagundu dizuan ezertan, ez dakize kontatu, batek esan zian, ez dizuten antzugo ze ez dakit. Eta nire lau galderak ziren oso simpleak. Baina hortxe kulturaren egoera, euskal kulturaren egoera, Euskal Herrian eta Gasteizen, Eta, hori da kontatzeko nuena, pixkat itzaldiari begira, jardunaldiei begira. Ez dakiten borarik daukadan bigarren gaia lotzeko, edo asko hitz egin nahi. Ya está, vale. Venga, bai. Astelenerako gaia prest daukazu Josune, eta gainera horrela spoilerrik ez diogu egingo gure publikoari. Hortze txiko dugu. Vale. Eskerrik asko, Oie, ni espabilatu naiz, ez dakizuek, igual lokartu zaituztet, baina ni espabilatu naiz. Hori du bigarren kafeak, esnatu egiten zaituela. Esnatu arazi ere bai, goiz xamar. Josune berretzen behizan, muxu bat, zaindu. Agur.
Eta Sasi Gasteiztar den batekin ere egingo ditu hurrengo minutuak, Mikel Urdangarinen Zugan kantua Saharari kantari proiektutik, goizeko 11etara bidean goazen honetan. Laiztar gurean, Unai Elordi Hidalgo adimen artifiziala, artea, jakina, guretzat hain jakinak ez diren kontuak ekarriko dizkigu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Whatever happened to your heroes, you can be free. Eta Pitxi Jouk taldearen No Heroes honekin orkesten dugu beti Unai Elordi Hidalgo, baina kontatzen ere hasi beharko dugu horrelakoaren batean Pitxi Jouk taldearen itzulera errealitate bat bihurtzen ari dela. Ez dakit kontatzea zegoen, baina ari gara kontatzen. Eta... Ez da joke bat, serio naiz, ez da joke bat, ez dauka bromatik ezer. Pitxi Jouk tarrak ensaiatzen dabiltza, sasoiko dabiltza, prestatzen dabiltza, dagoeneko uste dut Euskal Herrian zegoen zuzeneko indartsuenetako bat, energikoetako bat bazuten, ez dakit estatu mailan 500 kontzertutik gora egindako talde batez ari gara, ez da hori hainbeste taldek lortu duten zerbait, eta itzulera honetan, ez dakit, are indartsuago edo datozela dirudi, beraz, laizterrak aso lan berriren bat, eta bestelagorik entzuteko aukera izango dugu, baina hori ere aipatu nahi nuen. Gaurko beste gai bati helduta, adimen artifizialak gure jardun askoren baitan eskaini ditzazken aukerak izugarriak direla ezin dugu ukatu. Txiste erresa egitearren, ia mugagabeak direla, esango nuke. Eta gu baina abiadura handiagoan doan teknologia honek, edo iraultzak ere bai, ez ustean harrapatu du, ez? Zenbait jende. Baina, ibili denak, salseatu duenak, izan kuriosia deutxagatik, edo lanen bat burutzeko asmoarekin, esan bezala badaki mugagabeak direla adimen artifizialaren erabilerak. Mugagabe den horri nola muga jarri ordea. Hor, artearen mundua indarrez kolpatu du, afera honek, eta ez dira gutxi ere, egoera honen aurrean, pixkat asaldatu diren artistak, ez? Beraiek diote, euren lana erabiliz entrenatu dituzue, ez? Zuen zera berri hoiek, gero nahi eran eta xetasuno oso zerantzuteko erabiltzaiaren eskaerari, baina guzer, ez? Gure lana erabili duzu, baina trukean horrek gunun uzten gaitu, ez? Baina, irakurri dugu artikulutxo bat hemen, bigarren kafean Nightshade izeneko, ez dakit nola ditu, erantzun bat edo, sortu omen dute zenbaitek, edo sortzen ari dira, ez dakit orain ikusiko dugu, adimen artifizialari aurre egiteko, ez? Erasotzeko, igual hitze itxusiegia, baina, traba pixka bat jartzeko, ez dakit ondo. Zorionez, gurean dugu gaur Unai Elordi Hidalgo aditua, eta berari galdetuko diogu, ez da? Erresistentzia ote dagoen adimen artifizialaren afera horretan. Ongi etorri, Unai, baldago erresistentziarik. Egia esan, igual lehenago, isileko erresistentzia bat existiten zan, eta artistek nolabait, Hollywooden ikusi den bezala, ez? Adimen artifizialak dauken eraginari, nolabait erantzuna ematen saiatu nianak, baina ez zeukaten inungo erramientarik horri aurre egin alizateko. Orduan, orain dela 6 hilabete, gutxi gora bera,
Chicagoko unibertsitateak, ja, denbora asko lanin da gero, aterazun bere lehenengo artikulo zientifikoa nolabait adimen artifizial generatibo honi aurre egiteko artisten estiloak kopiatzen zituelako. Hemen gertatzen dena da, horrelako modeloak egiteko erabiltzen diren datuak internetetik hartzen direla. Erabiltzen den teknika bat dela web scraping edo crawling. Eta hori berez utxune legal batean sartuta dago. Oda, zu artista bazara, zure gauzak publikatzen dituzu internetek bizibilidade bat lortu alizateko. Eta tekstu bat jartzen diozu irudi hoie. Orduan, nolabait zu aritzara anotatzen datu base bat adimen artifizialarentzako. Zer gertatzen da? Horrelako aurrerapenak eman direnez, artista ezagun baten 10 irudi erabilita posible duteia bere estiloa kopiatza. Beraz, hori atentatu importante bada. Ez bazera ezaguna, ez da horren garrantzitsua ez. Eta orduan, unibertsitateanek erabakizuen zen estudio bat egitea artista askorekin ikusteko benetan zein zen beraien erantzun globala, ez? Hoi hartzun gehiago izateko. Eta hor, konturatu zirena zen, ez zuela bakarrik balio marka bat jartzea irudiari, baizik eta zerbait gehiago egin bertzean. Nolabait, hain babestu gabe sentitzen zirenean, nola egin diezaiokeu aurre inteligentzia artifizial hori, nola hackeatu dezakegu adimen artifizial hori, ez? Eta askotan, ziberatakeak existitzen dira, ja adimen artifizialarentzako, eta Nightshade, Glazetik datorrena da, programa bera, tresna hori, erabili daitekena, laizter publikatuko dutena da, sortzen dituzte artefaktu bisualak, hau da, nolabait, irudi horren pixelak perturbatzen dituzte, baino gizakiaren begientzako ez da perceptiblea, baino sistema pozoitu egiten du. Hau da, adimen artifiziala pozoitu dezake. Eta hauek eduki duten arrakasta handiena izan da, lortu dutela adimen artifizial batek txakurrak idatzi eta katuak irudikatzea. Osea, principioz engainatu ezin den hori engainatzea, ez da? Hori da. Lordi, eskartu duzu karreria bat? Informazio asko, ez? Pia bat. Osea, kontua da, Nightshade honekin, lortuko dala. Hori da, ez? Marka bat baino beste urrats bat ematea. Hori da, bai. Markatzeko, baino guk ez konturatzeko. Guk ez dugu ikusiko hori. Guk ez dugu elordi ikusiko. Hau da, zuek pentsatu, sistema hauek ikasi egin behar dutela, ez? Entrenamentua daukatela. Orduan, entrenament durako, ez dakit, ChatGPT eta horrelako erramintak, zuk sartzen dizkiozun sarrera horiek ere entrenatzeko erabiltzen ditu. Orduan, ate guztiak irikita dauzka. Orduan, pozoitu egiten dute sarrera hori, eta lortzen dutena da, nolabait, engainatzea sistemari katu bat txakur irudikatzeko eta alderantziz. Hori izan zen hoi hartzun lortzeko, ez du bakarrik balio tekstua jartzea baizik eta esatea begira hau lortu dugu, ez? Eta OpenAI lortu diogu momentu batean hori lortu alizatea, ez? Eta hor dago koizka. Nik uste entrenamenduaren ere egongo da entzuleren bat ziurrenik hain adimen artifizialean ez jarria da honik, baina hor klabe irutzen zait entrenamenduaren asuntoa, ez? Jendeak ulertu behar du, aldaera ezberdinak egongo dira, baina orokorrean gero guri erantzunak ematen dizkiguten sistema guzti horiek, unaik oso ondo esan duen bezala, interneten dagoen informazio eta datuak hartzen dituzela oinarri, ez? Eta hoien, ez dakit, naste edo, aurkibide amaiezin baten ondoren sortzen dituztela guri eman bar dizkiguten erantzunak. Ondo ulertu baldin badet, hemen saiatzen ari direna da, pozoitzen, entrenamendu hori bera barrutik bezala, ez? Hau da, hori da, ikasketa prozesua pixka bat, manipulatzen orduan, akaso guk ez dugu ikusiko, baina emaitzetan aterako da alterazio hori, ez? Eman dituen adibideak biztan dira. Joango gara aztertzen urrengo minutuetan, baina goizeko 11ak bueltan ditugu, eta estudio zentraletaren bar dugu jauzia, Egoi Belategi lankideak azken orduak arredezan. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zuei ere, politika kontuak nabarmentzeko ordunetan, prebizio bat hobeto esan da, eguerdian abiatuko delako, hemendik ordu bete eskasera, Espainiako Kongresuan Pedro Sánchez berriro presidente izendatuko duen investidura saioa, ez usteko handirik ezean, ostegun goizean, espero ditugu EH Bildu zein EAJaren hitzartzeak. Aldeko 179 boto izango ditu Sánchezek, ez ustekorik ezean esan bezala, Espainiako presidente bilakatzeko berriz ere UPN, Vox eta PP izan ezik, gainerako alderdi guztien baiezko
botoa jasoko du. Noskia ez, zuzenean bat egingo dugula Madrilekin eguerdiko 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan. Hemendik aurrera, kontu ekonomikoak albiste, Siemens Energyk izugarrizko galera ekonomikoak eduki dituelako Siemens Gamesak bizi duen krisiak eraginda. 4.588 milioi euroko galerak eduki ditu 2023ko ekitaldi fiskalean. Siemens Gamesak gogora ekarri behar 2.500 pertsona ingururi ematen diela lan Euskal Herrian. Siemens Energyk izandako 4.588 milioi euroko galera horiek aintzat hartuta, sindikatuek berretsi dute Hego Euskal Herriko lantegietan lanpostu ugari suntsitzeko aukera oso erreala dela. Aurreko ekitaldian pentsa Siemens Gamesak 940 milioi euroko galerak izan zituela. Nolani ere, taldeak nabarmendu du dagoeneko mugatu direla Siemens Gamesaren arazo ekonomikoak bere lurreko plataformetako kalitate arazoen azterketa tekniko bat egin ostean. Dena den aurreratu dute enpresako arduradunek ez dutela egoera orokorra irauliko gutxienez 2026 urtera arte. Ordura arte zer gertatzen den langileekin, horixe da erantzun beharreko galdera. Bridgestone dagokionez, esan behar Bridgestonek aldi baterako lan erregulazioa iragarri duela Basauriko eta Usansoloko lantegietan. Enpresak 1000 langile ditu bi lantoki horietan. Ohar batean azaldu dutenez, ERTEak 2023ko abendutik aurrera eta 2024ko urtean eragina izango du. Enpresak adierazi duenez, aldi baterako enplegu erregulazioko espediente hau beharrezkoa da biltegietako gehiegizko estokagatik eta aurreikusitako eskari murrizketagatik. Beste datu batzuekin, amaituko dugula bordina, urteko KPIa baretu egin delako erregaien merkatzeagatik eta elikagaien garestitzea apalagoa izan delako. Hala ere, kontsumo prezioen indizeak gorantz jarraitzen du Euskal Herrian, inflazio tasa ere apur bat gora egin duelarik. Nafarroan hileko igoera 0,3koa izan da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz 0,2koa. Goizeko 11:02 entzuleok, agur esan baino lehen betiko lez informazio praktikoa. Lehenxeago, 2 bilgailuren arteko istripuaren berri eman dizuegu, nazional bat errepidean, Lasarte horian eta Madrilerako norantzan, horren ondorio zenbait kilometrotako autopilaketak osatu dira puntu horretan, duela 15 minutu eskaseko oharra trafiko zuzendaritzatik, esateko puntu horretan normaltasuna berrezarri dela. Onaino momentuz, bigarren kafeari berritzare konexioa eta eguerdiko 12etan buelten izango gara informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko egoi belategi, goizeko 11:03 minutu. Aurrera goaz hemen bigarren kafean, hain zuzen ere Unai Elordi Hidalgorekin adimen artifizialaren inguruan ari gara hizketan. Uste dut Gartxoten osnarketan geratu garela entrenamenduari buruz, ez da Gartxot? Bai, harinen pixkat Nightshade proposamen berri honen, nola, pozoitu hemen komila artean egiten dituen, generadore horiek ez, beraien marka invisible bat edo ikusi zinaren marka hori sortuz guretzako hor. Artikulua irakurtzen ari nintzen pixkat, nik adimen artifiziala ezagutzen du, baina esango nuke asko ere ez. Eta pixka bat informatzeko irakurtzen ari nintzen, eta hor oso interesgarria zen, aipatzen zuten gauza bat, jende asko galdetzen dio bere buruari edo komunitateari berari, ea artisten obra hauek nola esan defendatzeko ez, edo babesteko, ea zilegi den benetan desarrolladore edo garatzaile horiek egin duten lan guzti hori ez dakit, bera botatzea edo ez dakit ulertzen zaidan, hau da artikuluan aipatzen zen badagoela jendea, honen alde, Nightshade eta alako proposanen alde, baina era berean badagoela hor kilinka, ez dakit nola esaten da, zilegi ote den edo ez, artisten lana defendatzeko ez, defensa atake horrek defensa zilegitzen duen, ez? Ziurrenik marko legal baten gabezia, ez? Inork ez du planteatu inoiz artista baten estiloa sistema informatiko baten entrenamendu edo danakoak, ez? Kopia zezakeenik eta bapatean hor badagoelako legislatu behar bat edo... Bai, egia esan, artistak, hasieratik
egin dituzte aldarrikapenak. Duela 2 aste oso ospetsu egin zen Twitterren eta Instagramen eta egitea Goenkale Pixar erara, itxaso telesaia Pixar erara, irati pelikula Pixar erara. Adimen artifizialeko programa batek, zuk esaten zenion, nahi dut itxaso telesaiaren kartela, baina estiloa izan dadila, Pixar pelikulen estilokoa edo Disney pelikulen estilokoa, eta jendea hasi zen horrelakoak egiten, existitzen diren telesail eta pelikula guztiekin. Eta artistek, bai diseinu grafikoan lan egiten dutenek, marrazkilariek, dena iruzkinetan denek esaten zuten. Mesedez, utzi adimen artifiziala elikatzeari. Ari zarete, elikatzen ari zarete, entrenatzen ari zarete, eta horrek guri artistoi lanak entzen digu, eta sekulako kaltea egiten digu, eta agertzen zen argazki bakoitzeko, agertzen ziren 10 iruzkin eskatuz, mesedez, etzerate konturatzen, baina ari zarete adimen artifiziala entrenatzen, eta hau guztiontzata kaltegarria. Bai, nik uste hemen bi gauza desberdin daudela, batetik ez zuek esaten dezuen aldarrikapenak zentzu guztia doka, azkenean pertsona batzun lana nolabait kaltetzen ari zara, baino nahi txeit berez ziberatake bada. Hau da, hau teknika hau erabilia dezakezu beste gauza askotarako. Eta beti askotan errepikatzen naiz, baina erabilia oso garrantzitsua da, hau da, nik egin ditzazket katu bat txakur bihurtu duten bezala jokaera arrazistak bultzatu ditzazket horrelako sistema baten barruan. Orduan hor, badago erresponsabilitate bat esaten estudio honen barruan ja nik uste beraiek ere oso kostiente zirela erabiltzen ari ziren teknika hori nolabait kaltegarria izan zitekeela, ez? Berez, helburu printzipala da zuk libreki publikatu alizatea zure irudi bat pertsona baten begientzako ikustea bere estiloa dela, baino entrenatzen duzun sistemarentzako kaltegarria. Baina gero, ez dakit, adibidez jokaera razistak edo ez dakit pertsona txuri bat beltza bihurtzea edo horrelako jokoak egiteak aurren erreza izan da hori manipulatzea, mina asko egin dezake. Orduan, horren barruan jartzen den konfidantza pixka beti kontutan eduki behar da. Eta gero oso interesgarria ditu zait ere, pixka bi gaiak lotzen Jurik esan duena, gero ematen du artista eta hemen adimen artifizialen arteko harremanazari garela, baina azkenan konsumitzaileak berak eta jendeak elikatzen du zea hori, eta orduan, ez dakit, uste duzu jendea, ez dakit nola esaten da, jende normala esan barru baino, normala adimen, jende normala adimen artifizialean hain jakituna ez den jendea esan nahi nuen. Horiek jabetuko dira horren barrutik egiten ari den pixkate pozoitze iraltzaren, hau da, eukidezake arrisku, naiz eta arriskutsua izan, eukidezake arrisku ere oso, ez dakit nola esan, testimoniala izatea, edo gauza bat jendeak ez duena lehen lerroratuko beraien pentsamenduetan, jarraituko du jendeak Pixarreko modan jartzen denean hori egiten, bihar beste zerbait jarriko da modan, eta hau da, ez dakit, artaldea jabetuko da, hor atzean egiten ari den Nightshade-en, ez dakit, eskutuko iraultza hortaz, galdetzen dute. Nik esango luke ez. Hau gehiago jartzun bada. Olako enpresa handiak daukaten dirua kontutan hartuta Nightshade laizter saltatuko dute. Ez zaila oso zaila ingo. Zazkenean kalte egiten die. Eta ikusten dutena da nolabait dela bai errebindikazio bat. Pertsona batzuk nolabait publikatu dute programa bat erabili alizateko publikoki utzi dute, jendearen eskuragarri dago, hori ez du egiten OpenAI-ek. Hau da, bata unibertsitate bat esaten duena, ez du artistak, guazen itea estudio bat benetan nola sentitzen zareten ze. Hau ez da bakarrik gertatuko irudiekin, musikarekin ere badator, baina aldi berean esaten duzu, eta adimen artifizialarekin base bat sortu balima dezaket eta gero horren gainean zerbait egin, jazenen kreazioa da. Nirea bakarrik edo nik egin duen kuadro bat. Hau da, kolaix bat egin dezake adimen artifiziala erabilita eta nire bezala jarri. Orduan hor, posibilitate mundu oso handi bat gertatzen da, eta orduan, esan dezaken user experience edo pertsona normal, komien artean hartuta, bera egiten ari da, beraren gan pentsatuz, ez da konstiente gertatzen ari dena, baina berez, azken erresponsableak utxune legal horretan, enpresak beraiek dira. Orduan, erregulazioa hitz egiten duen momentuan, Europan eta horrela, modelen transparentzia eskatzen da. Ze datuekin dago erabilita sistema. Eta Europa, ja hasi da, adimen artifizial prediktiboarekin hau erabiltzen datuen kontuarekin, baina generatiboarentzako ere AI Act erabiltzen den
lege proposamen bat egiten ari da, eta orduan nik uste dut pixkat gauzak aldatuko dira. Baina kontutan hartu, Estatu Batuak eta Europa ez direla berdina. Orduan, bai, beti egongo da burruka hori. Eske, izugarria da. Ze abiadura handi joa teknologia, beti pixka bat mantxoago teknologia hori regulatu behar duen legedia ez, eta ez dakit. Bai, eta legedia gonda ere bada hola deskontrol puntu bat, ez? Gero, legedia bada, ez? Oinarri legal hori oso ondo, gero lege hori bete araztea askotan oso komplikatua da, ez? Eta ziber arazoetan, irudi beti justizia pixkat motelago, atzerago oraindik, ez? Behin legislatuta ere, gero gertatzen direnak, eta pixkate horaren aurkako erasoak, ezagutu ditugu, ez? Bestetan ere, adinez behekoen irudiaren moldaketarekin sortu diren arazoak, eta erronka zaila da, baina ez dut uste hemen erantzun zehatzi dako, nik soluze zehatzik, bintzat... Adimen artifizialari galdetuko dugu erantzuna zein den. Mundu bat irikitzen dela, eta hori regulatu behar dela, ez dela erreza ere, ez? Eta nik uste dut, zibersegurtasun horren barrura sartuko dela adimen artifiziala, eta bai egongo dela adimen artifizialaren polizia bat, ez dakit nola deitu. Baina nolabait zerbait kaltegarria egiten ari den momentu horretan trakeatu edo segimentu bat emango diona, ez? Orain polizia oso kostiente da delitu digitalak, identitate suplantazioak, diru lapurketak eta askoz nabariagoak direla orain, orduan arazo real bat izaten jarraitzen du, ez? Eta orduan, realitate horren barruan, nik uste dut aldaketak etorriko dela, baina beti polikiko etortzen dira, hau da, lapurrak, ez dut lapur deitu nahi jendea, ez? Baina silogismo bat itearren, lapurrak beti aurrera daude polizia, baina orduan batzuetan zaila izaten da, bereien atzetik jutea, ez? Eta pixkat horri, irakurketa ez dakit, beste esfera pixkat humanoago batea, baina alakoa gustatzen zaizkin eri, iruditzen zait ere, nik beti duda daukatea aukeren mugagabetasun hori ez ote dan benetan geroz eta handiagoa dan muga bat, ez? Ja, edozein artista suplantatu bali maiteke, edozein irudi sortu bali maiteke, gainera beti konsumitzaile bezala eta alakoa gera, ez? Goze hori daukagu, ez? Gehiago, ez dakit. Aukerak haundiak eta mugagabeak direla esaten den bakoitzean, nere buruak esaten dit, aukera geroz eta murritzagoa direla, zen denak erramienta igualak, denak goze igualak, denak hartalde berekoak, eta orduan ez dakit, batzutanik mesfidati begiratzen diot, ez teknologia bere izen, ikusten da ze emaitza dituzten, baizik eta guk inkostienteki egiten dugun erabiera horri ez, orduan, ez dakit, niri beldurra ez da hitza, baino ematen dit alako amildegi baten itxura duelaren sentsazioa, baino ez dakit azaldu nahi zen. Bai, mugagabetasun horrek ez oten hori muga hundiena, ez? Noski, jatetxe batera joaten zaren bezala eta kartak dituenean lau horri. Eta gero ez dakizu ze erabaki jateko. Asko zobea da joatea eta esatea, begira daukagu. Legatza edo txuleta, zuk erabaki. Eta askoz librego sentitzen zara, erabakir behar bali moduzu, 17.000 plateren artean. Bai, nik lotzen nuen ere bai hori da, gainera, leheno aipatzen genuen ez, sortzailea eta desarrolladora de enpresa, baina gero hori dena pizgarria ematen diona konsumitzailea da, ez? Eta konsumitzailea beti dago aukera berri eta gehiagoren goze horrekin, eta pixkat inkostientzia kolektibo horrek ere bermatzen duela, ez? Gauza hauek abiadura handian garatzea, eta askotan gure kostientziatik kanpo, ez? Hori zen pixkat nire... Niri izan gabe bat ere aditu eta teknologia ez dut ulertzen eta egian horregatik iruditzen zait sistema pozoitu hitza erabili du Elordik, iruditzen zait pixkat zaila dela edo pentsatzen dut, adimen artifiziala bale, oso azkarra da eta guk trampa egiten badiogu, trampa ikasi egingo du eta orduan berak ere jakingo du trampa egiten pixka bat medikamentuekin gertatzen den bezala ez da egitez, antibiotikoekin asko hartzen balin badituzu, azkenean gorputza ohitu egiten da eta badaki eta orduan eragina galtzen dute eta orduan beldurra ematen dit, ez ote den hori gertatuko zuk trampa egiten badiozu, berak trampa ikastea eta orduan ja berriro
hasierako lekuan egotea. Nik uste gauza pila bat esan dituzela, baina analogia oso ona da. Analogia oso ona da. Burruka konstante hori existituko da. Zuk esaten dezun barruan mugagabea dena mugatua izaten jarraitzen du da. Artikulu zientifikoak erabiltzen arkitekturak ia beti berdinak dira. Aldatzen dena da, interneten oain datu pila bat daudela eta desarrolladore pila bat daude, datu horiek hartu eta sistemak entrenatu ditzazketenak. Baina sistema honek muga bat dauka, bai konputazionalki eta bai sistema beraren falloen horren barruan, ez? Orduan, esan genezake klienteak edo bezeroak geroztak gehiago eskatuko du, geroztak gehiago ematen zaiolako, baina pertsonak berez izatez horrelakoa gara. Eta joko jurik esatezun bezala, aukera asko dukitzak azkenean ansiade generatzen du. Eta aldi berean ikusten dezu edo pertzepzioa dago, daula jendeak super emozionatuta ze gauzak egiteko gaidan, baina askotan magia kontzeptu bat dago. Mistizismo puntu bat dago adimen artifizialan, eta berez ez dago horrela. Datuak behar dituzte, bai edo bai. Eta orduan, eredu batzuk emateko edo jendearen atentzioa pizteko oso ondo dago. Baina, adibidez, nire egunerokotasunean esaten dutenean, zuregatik programatuko du. Da trola bat, infinitoa. Zandik esatik, iazu hau, ni programatzaia naiz. Badakit promptak nola sartu, eta, bueno, batzuetan izaten da desfase bat, orduan oso ondo dago, gauza oso onak egiten ditu, baina batzuetan denbora gehiago galtzen dut ChatGPT erabilita programatzeko, nik programatu baino. Orduan, irutzen zait batzutan hype gehiagi sortzen dela. Bai, eta nik ustetan ematen diola erabiltzaiari ilusio, aipatu gustatu zaite hitz hori ere, ez dakit, irudi bat sortu behar balin badezu ere, ez alduntze, ez dakit, momentu txiki bateko alduntze ieskor bat bezala, ez? Begira zer egiteko gai naizen, baina bueno, ez dakit ere hor, zuk erabilidezun adibidea jarraituta, igual, zu programatzen bezala hor norbait jarriko balitzez, horri zuri baten aurrean zerbait egiten, horre aterako litzak zerbait baina. Ikusi dut jendea esaten, ia programatu gabe, nik programatzen jakik gabe, joku bat egin dut ChatGPT erabilita. Batarratu ezun denbora da igual da 10 aldiz gehiago. Ja. Hau da, ez nun kodifikatu nahi, berez gezurra da, hori praktikamente imposiblea irutzen zait, baina beti da impacto hori generatu nahi izatea, bai, sare sozialek ez nahi zaditua, sare sozialetan, baina nik pertsibitzen detena saiatzen naiz generalizatzen. Eta ikusten detena da, adimen artifiziala denbora guztian dela reklamo bat, eta esan nezake ja pixkat erretzen ari dela. Ja, iristen ari gala puntua ja jendeak ez duela gehiago gaitu nahi. Hortaz, hainbeste informazio dauko, hainbeste eduki generatu da, non ja jendeak ia ez duen irakurtzen. Orduan, gertatuko da, eta bere krisiare izango du, Ja, bai, seguro. Kris ia. Hemen ari gara, Beatles taldearen azken kantua entzuten, bai, duela, ez dakit, 10 bat egun edo, atera zuten Now and Then kantu berri hori, edo kantu zahar hori eraberrituta. Eta, inteligentzia artifizialaren erabilera garrantzitsu izan da bertan, lehen honek grabatutako ahots eta piano kasete hori digitalizatu, iari esker banatu, hori gaur egun nahiko errexe egiten den zerbait da, nahiko edozeinen eskura dagoen erraminta bada, nahiko txukun lan egiten duena, gainera ahalbidetzen dizuna ze puntutara nahi duzun pista horiek banatu, piano eta ahotsa banatu, eta pixka naturalago edutzi, eta kantu hau osatu dute. Hor dago esango nuke, Unai Elordik aipatzen duen erabileraren garrantzia, ez? Hau erabilera zintzo xamarra da, talde guztia dos egon da, interes ekonomikoak egongo dira noski, baina lehen honek utzitako grabazio horri gero gehitu dio taldeak berak, beste instrumentazio guztia, eta kontua da, momenturen batean akaso inteligentzia artifizialak gai izango dela, naiz eta gaizki egin, edo gerora hobeto egiteko, zuk ideia bat eman eta Beatlesek kantu bat sortzeko. Hori akaso iritsiko da, ere? Egia zu Beatlesen kantu bat gai honekin. Bai, kopiaztu dezakezu, oraindik ez dire iritsi horretara, baina Beatlesen estiloko kanta bat iazu. Eta sartu letra eta egin dezazu era honetan. Kasu honetan, Beatleseko produkzio honetan, ze produkzio ditu hartza, ez da, adimen artifiziala ustet bakarrik ahotsaren klonazioan izan dela. Eta hor berri gaude, John Lennonen ahots ordu pila bat daude. Ez dakit orduak, asko. Orduak, Beatlesen diskografia den zabalarekin. Orduak dauzkazu, badakizu berak nola abesten duen, bere ahots timbrea, pitch, ez dakit zer, gauza pila bat dauzkezu ez, parametro asko sartituzu, eta nolabait, John Lennonen ahots hori
kodifikatu iten dezu horrelako parametro konkretu batzukin, eta gero zara gai, erregistro baten barruan beti mugatuta zaudenean, baina beti irakusten da parte ona, probatzen jutezea abertzen muz funtzionatzen ari da, ez? Eta orduan, tekstua sartuta, abertzen muz klonatzen ari zaren ahots hori. Eta klonazio horrek nahiko ondo funtzionatzen du, nahiko sintetiko sonatzen du ahotsak, baina gero postprodukzioa sartuta horri, lortzen dezun erantzuna ona da, baina berdina bueltatzea, keyword edo hitz klabe bezala erabiltzen da adimen artifiziala eta horrek azkenean diru gehiago generatzen dizu, eta gaina nolabait kanta bat berreskuratu duzu, ez? Eta hor, beste dilema bat irikitzen duzu, jendek zutaz hitz egiten du, eta orduan diru gehiago irabazten duzu. Niretzako ekonomikoa da. Gogoratu nez Yesterday pelikulaz, horretzegoen adimen artifizialik, baina bazen tipo bat istripu bat eduki eta urrengo egunean Beatlesak existitze ez diren mundu batean jekitzen dela, baina berak gogoratzen ditu Beatlesen abesti guztiak eta ordun hori grabatzen ditu eta dirua irabazi, ospea irabazi, hor badago ere ez dakit gaur aipatzen ari den afera hori, ez suplantazioa nunduen muga, baina bai, egia esan interesgarria. Entzun barko Beatlesen zea berri hori. Bai, nik ere lasai entzun nahi dut, beti hola irratian jartzen dugu, baina gainetik izketan gabiltza, eta ez dut etxean lasai entzun. Goizeko 11 eta 21 minutu eta 21 segundu dira oraintxe, eta Unai Elordi Hidalgo agurtu aurretik galderat egin behar diogu. Unai Elordi Hidalgo, zuk pixa zutik ala eserite egiten duzu. Zutik. Vale. Nahi baduztu entzun jarraian kontatzeko daukagun hau guztiaz. Bai, ez da untzaren gauerdiko ez dula pixa egiteko modua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goiuri Gartxot, ez da idokuritzen pixa egiteari buruz hitz egiteko kanturik. Beatlesak jarriko ditu. Euria, It's Raining edo, zea... It's Raining Men, gizonak eta pixa. Ojo. Ez dakit, euria ari du, sabai azpian hori bainatena da. Gozategik badu, kulebron, esaten du bestalde pixa egiten jaioa dugu. Taparikan altxaga. Bai, hoixe beha igual. Hori gero. Hi, we're your weather girls. And have we got news for you? You better listen. Get ready, all your lonely girls, and leave those umbrellas at home. All right. It's rising. I'm just getting low. How low, girl? According to all sources. What sources now? The street's the place to We better hurry up. 'Cause tonight, for the first time, just about 10:30, for the first time in history, it's gonna start raining men. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. I'm gonna go out. I'm gonna let myself... Behin baino gehiagotan esaten da, gizonak pixa egitera eseri beharko liratekeela, baina ohitura horrekiko joera asko aldatzen da herrialdetik herrialdera. Adibidez, YouGovek planetako hainbat tokitako 13 herrialdetan egindako inkesta batek, eta bertan 7.000 parte hartzaile izan dituztelarik, gizonen pixa egiteko dituzten lehentasunak ezagutzeko azterketa bat egin dute, eta, erabakutsi du, aldaketa nabarmena dagoela herrialdez herrialde. Horrela, Alemanian esertzen diren gehien gizonak pixa egiteko orduan inkestatuen 162 zuzen ere, urrengoak suediarrak izango lirateke, Europan bigarrenak. Europatik kanpo gizonak pixa egitera beti esertzen diren tokiei dagokienez, Australia da joera handieneko urrengo herrialde, Alemaniaren ondoren, non gizonek 125 egiten duten ala. Txiza eserite egiteko joera gutxien duten Europako herrialdeen artean, Polonia eta Erresuma Batua omen daude, non gizonen 127 eta 124 bakarrik egiten zuten pixa eserita. Estatu Batuetan, gizonen 10% bakarrik esan zuten beti pixa egitera esertzen zirela, eta 31 esan zuen etzela inoiz esertzen.
eta 17%ak esan zuen oso gutxitan egiten zuela. Europatik haratago 2008ko beste inkesta batek erakutsi zuen Japoniako gizonen 70% pixa egitean eseri egiten zirela. Akaso hemen bere eragina dauka Japoniarrek komunak berotu egiten dituztela eta eseritzen zarenean pixa egitera goxo dagoela komuna. Nire galdera da. Nola okurritzen zaizu honi buruzko ikerketa bat egitea? Badagoelako horre nola esan, osasunarentzako eragin bat. Ikerketa berrienek erakutsi dute hobe dela eserita pixa egitea. Gizonen osasunerako hobea dela hori, zutik pixa egitea baino. Beraz honek, tira, eztabaidan markatzen dut ja, iritzitik aratago doan zerbait, ez? Leirengo Unibertsitateko Medikuntza Zentroko zientzialari talde batek 2014an aurkitu zuen, esertzia zela pixa egiteko modurik eraginkorrena. Izan ere, eserita egotean, muskulo pelbikoak eta bizkarrezura erlaxatu egiten dira, eta horrek gernua ateratzea arrazten du eta maskuria erabat usten laguntzen du. Hala ere, zutik zaudenean, muskul horiek aktibatu egiten dira eta tentsioak pixa guztia maskuritik ez ateratzea eragin dezake. Hori da arazo nagusia. Naiz eta edozein posizioetan, azterketa honek erakutsi duen denboran ez dagoela alde nagusirik, maskuriaren eramarian, ustuketa mailan eta bar, hor ez dagoela alde nagusirik, baina bai guztiz maskuria ustutzi horretan. Uste dugu eserita jarrerarik onena dela pixa egiteko arazoak dituzten gizonentzat. Adibidez, prostata handitu egin delako gizon osasuntsuetan desberdintasunik aurkitu etzen bitartean. Idatzi zuten azterketa honetan. Hori klinikoki garrantzitsua da. Ondar gernuak konplikazioak eragin baititzake. Hala nola, zistitisa eta kalkuluak maskurian. Ikerketaren arabera, pixa egiteko orduan eserita egotea bereziki onuragarria da beheko gernu traktuko arazoak eta prostata handitza dituzten pertsonentzat. Bi arazo horiek okerrera egin dezakete adinarekin. Gomendioen arabera, maskuriak 300 eta 400 mililitro arteko edukiera du, eta sarri xamar ustu beharko genuke bete baino lehen. Zutik pixa egitearen abantaiak honakoak dira. Bat, abiadura, erosotasuna. Eseri edo kokoriko jartzea baino azkarragoa dela, bereziki gizonentzat. Hori, erabilgarra izan daiteke, bainu publikoetan edo aire zabaleko jardueretan. Gainera, zutik pixa egiteak batez ere bainu publikoetan, germenetatik pixkat urrun egoten laguntzen dizu, azalerekiko kontaktu fisikoan murrizten, eta horrek, patogenoak transmititzeko edo transferitzeko, arriskua murriztu dezake, baina eragozpenak ere baditu. Bai, zutik pixa egitearen eragozpenak. Zutik egonda pixa egitearen desabantaian nagusietako bat, maskuria osorik ez usteko aukera da. Eta horrek gernu erretentzioa eragin dezakela. PLOS ONEen argitaratutako ikerketa batean, eserita pixa egiten zuten gizonek aukera gehiago zuten zutik zeudenak, baina hondakin gernuaren volumen txikiagoak izateko. Eta horrek, maskuria hobeto ustea adierazten du. Halaber, arrisku handiagoa dago beko gernu traktuaren STUI sintomak izateko, ala nola gernu inkontinentzia eta nikturia gaueko mikzioa erlaxatu egiten baitira. Zientziak hainbat gauza argitu izkigu baina hitz egin beharko genuke privilegiotaz, ezta? Norentzako, noren mende, lixeritzeko ia 2 mende, nahiago lagun gu ez bageunde. Teorikoki den argi dugu, ertzedota erliebe, gero gizonok lagun artean, sentitzen gara errege. Zilegitasun gutxi daukagu, ze aldarri ze botere, ezpadiogu utzi nahi pixa tentegiteari ere, tentegiteari ere. Eta hemen noskitopo egin dugu beste gaiaren adar batekin. Osasuna zaratago, zientziak dioena zaratago, herrialde ezberdinetako kultureta zaratago, badago zerbait generoarekin lotutakoa eta privilegioekin lotutakoa ere. A ber, galdera bat. Nik eserita egiten dut pixa, emakumea naiz eta
Eta ez daukat zuek duzuen sorte hori, ze sorte iruditzen zait, bereziki kanpoan, kalean, mendian, parrandan, horrelakoetan, edozein bazterrean gelditu eta parraza da bota eta lasai geratzeko habilidade hori, bai, lehen orain baino gehiago, orain hainbestetan ez dut pentsatzen, baino gaztan nintzenean eta eskolarekin txangoak eta egiten genitunean, behin eta berriz pentsatzen nuen. Zen bideo ematen didaten mutilek, zen bidea. Beraz, nire galdera da. Nola, nik soilik eserita egin dezakedan. Zuei eserita egiteak eragiten dizue zapalkuntzaren sentsazioa edo eragiten dizue lotxa edo eragiten dizue frustrazioa eserita egiteak? Batez. Ez. Bale. Lotxa edo frustrazioa, ez da gehiago ohitura falta edo beharreza, nik askotan azaldu dut hau hemen, orokorrean komunak txikiak iruditzen zaizkidala, pixe eserita egiteko, igual pixat iporta hondia naizelako edo danakoa, baina bai, pixkat ez erosoa egiten zaite, zakila beruntz bultza behar hori, eta bai, naiz oso eroso sentitzen. Bale, baina ez lotxa, ez dignitate falta. Bueno, gainera, normalean hori intimitatean egiten da, ez du inork ikusten ze zutik edo eserita egiten duzun pixa. Zutik egiten duzunen akaso bai, baina eserita ez. Baina ez da jendeak pentsatuko du ez dakiz, eta ni sentitzen naiz, ez naiz hain gizon sentitzen pixa egiten bali badut eserita. Japonian neguan komuna bero-bero zegoela eserita egiten nuen pixa oso gustora. Bale, lasaiago geratzen naiz, ze interneten leku askotan irakurri dut, gizon batzuen arabera, hau badela feminismoaren estrategia bat gizonen zapalkuntzarako. Nik bintzat ez dut horrela bizi. Egia da, maskulinitatearen dekonstrukzioaren prozesu horretan edo, hau proposatzen dela, proposatu izan dela hainbat posizioetatik modutako bat balitz bezala, ez? Bertso hontan ere entzun dugu, ez? Nola egingo dugu tokia, nola dekonstruitu dugu, nola desegin gure maskulinitatea ez pagara gai pixa eserita egiteko ere, ez? Niri hor ere zalantza sortzen zait, ez da egitzelonako ekarpena egiten dio dan arrakalari komunera sartzerakoan eserita pixa egitean, ez? Piskat, hor bai sentitzen ez, bale. Baino egia esan eraso bezala ez dut bizi inondik inora. Nik ezin hitz egin emakume guztion izenean noski, baino nere uste apalean maskulinitate berrien alde eta dekonstrukziorako bide batean beste hainbat gauza okurritzen zaizkit, lehenago egiteko modukoak pixaren afera hau baino. Piskat hori esan barruen. Nola esaten da, erderaz, txurras imerinas nazte ezotean ari ez dute mai hontan esaten, baizik eta piskat horrelako aferetan sakontzen bai irutzen zait, Goiuri oraintxe bertan esan dezun bezala, benetan fokoak egon beharko luken leku horietatik ez dakit ateratzeko saiakera baden, baina zuk aipatu ezun bezala, azteko pixa egitanena onerako do txarrerako hankartean daukagun horren tipologiak ere guri naturalki ohitu gaitu, ez? Ohitura batzuetara. Nik adibidez, edo nor bezala, zikina edo oso erakargarria ez denean etxetik kanpoko lekuren bat, igual hor pixkat gehiago kostatzen zaizu, baina bestela, inkostienteki eta inoiz pentsatu gabe etxean, zutik eta eserita tartekatu ditut bizitzak eman didan naturaltasun horrekin. Ez dakit nola esan, praktikotasunaren alde. Geroia hori... Resaka egunetan. Eserita egiten dut pixaz izaten goma. Geroia hori kostienteki egiten duen jendea eta kostientzia puntu hori aipatzen ari garen aferan nun kolokatu, irutzen zait oso zean hasia. Nola ez, interneten egongo da ala pentsatzen duenik, interneten danaren inguruan dana pentsatzen duenik badago, baina ez dakit, niri oso modu naturalean etorri zaizkit bizitzan, bai bata eta bai bestea. Txilibitua, zintzilika eukitzeak bizitza osoan eman digun privilegioaren kostiente naiz edozein txokotan egitearen errestasun hori, ezin da ukatu, hori fact bat da, ez da iritzi bat ez ezer. Baina gero, ez dakit, hortik hasita bakoitzak nola ez dakit, komplikatu irutzen zai, baina
Eta nahasgarri xamarra ere bada, ez, adibidez, zientziak kaka egitea, eserita egitea onegia ez dela ere erakutsi digu, eta beste postura batzuk behar luketela. Eserita egiten dugun posturan. Hori da. Eserita egin daiteke, baina hankak gorago jarrita, eserita ez da arazoa. Da nola eseritzen garen, ez? Bai, bueno, baina horri topatzen zaion soluzioa da naturalki homo sapiensa edo homo erectusetik ez, kaka egiten genuen modua simulatzea, eta zen zutik, baina makurtuta, kukliletan edo ez, hori izan pixa egiteko ez dakito sondo, duela 5.000 urteko gizartean komuniketzo den artean nola egiten genuen pixa, baina eserita ez dut uste. Akaso emakumeek bai, kaka egiten genuen edo dugun moduan, eta gizonezko zutik egingote genuen. Bueno, zientziak erakutsi dugu nomait gernua ondo estutzeko, eserita pixa egitea hobea dela. Orain daukadan zalantza da, eserita ere nola egin behar dugu, ohiko moduan, kaka ondo egiteko beste moduan kaltuagoko horiekin. Etorriko dira orduan ikerketa gehiago. Irakurri dut Estokolmoko unibertsitatean kendu egin dituztela zutik pixa egiteko nola ditzen zaie? Bai, pixatokiak. Urinario erderaz ez? Bai, zutik egitekoak eta guztiak direla eserita egiteko modukoak. Hor, niretzat badago. Beraz, joera bat badago, ikerketa bat badago, hemen badaude inkestak, beraz, mugimendu bat badago gai honetan behintzat. Joni, hau sartzen ez, eta leheno unaiekin, adimen artifiziala, eta orain, bai gainean daukagun gai hau entzun da, sentitzen naiz, bizitzan ez errez pentsatzeko une bakarra, pixa eta kaka egitearena ere pervertitu zaizkigula. Interesgarria dira, eta ze joera ekartzen dituzten investigazio hauek, eta atento gongo naiz, baina ni pentsatutan egola hori zala bizitzako momentu bakarra non ez dakit, dana ondo zegon, ez? Dana ondo zegon, izan zutik eta edo eserita, eta orain, ez dakit, erreinu txiki hori ere galdera ikurrez bete zait, aseke, bueno, eskerrik asko ekipo. Esan juri. Hau epaitegietara iritsi da gai hau, Jue. Bai. Epaitegietara ere gai guztiak iritsiko dira interneten bezala, ez? Bueno, hemen gauza da, hau Alemanian gertatu da, pertsona batek alokatu egin zion bere etxea gizon bati. Gizon honek etxea utzi zuenean, etxearen jabeak esan zion dirua ordaindu bertzuela, ze nola zutik egin duzun pixa etxe honetan bizi izan zaren garai honetan, etxeko marmola izorratu eginda. Eta orduan epaitegietara eraman zuen. Esaten zuen, nola zutik egin duzun pixa, inguruko marmola oksidatu egin duzu. Marmola eta radiadura oksidatu egin duzu, eta dirua eskatuko dizut. Ze pixa klase itezun. Ja, hori esan, eta gero, nire komuneko radiadorea ere erdoituta dago, baina pixa egiten duten tokitik 2 metrotara dago, ez dakit horrek ere eragin izango duen. Radiadorak ere erdoiduko dia komunean ura etengabe dagoelako eta ezetasun gehiago dagoelako, ez? Ez dakit, oza, nik uste nuen horren atzela, baina... Nik ondo ulertzeko, ez? Bere zipristinen potentzia zariga, ez? Eta hor besti kontu badago, zipristinen potentziaz, pixaren pH-az eta bar, eta komuna gutxitan garbitzeaz, horrek ere eragin izango du, ez? Pixa hor kanpoan ibiliko zen denbora asko marmola oksidatzeko. Ziprestin hitza asko gustatzen zait, oso polita da, eta badu pixka antzekotasuna Sitzplinklerrekin. Sitzplinker? Bai. Sitzplinker, omen da, Alemanian erabiltzen duten izena, izendatzeko pixa eserita egitean ez hain gizon sentitzen diren gizonentzako. Ara. Beraz, zipristin du dezagun gure maskulinitatea eserita pixa eginez. Sitzpinkler. Beraz, norbaitek esaten balin baizu, ez nik zutik egin gu pixa, zebana, eserita hori emakume kontua da, gizonok zutik egin behar dugu pixa. Esan behar diozu, ala, pora, Sitzpinkler, alen. Zipri. Eguerdiko 11:29 minutu, aurrera egingo dugu, doinuetatik aratago tartean, hementxe Mikel Moñusekin izan baita Gartxotun Sain Letona, lehen ere aurreratu digu gaia, beraz, entzungo dugu euren arteko solasalio. Kaixo entzule guztioi eta ongi etorri doinuetatik aratago saioaren
atal berri honetara. Badakizue, astero hemen elkartzen garela, jendearen kantu kutxun batzuk ezagutu, eta sorte pixkatekin, doinu berriak gure belarrira ekartzeko. Aste honetako gonbidatua, beti bezala, berezia da, eta aurkeztuko dizuet, bera Mikel da, nire Zumarragako lagun handiena esango nuke, duela urte desente sortu genuen gure laguntasuna, Berlinen ezagutu ginen lehenengoz, nire lagun Xabian ikasten zegoela, eta geroztik laguntasun sendoa errotu dugula esango nuke, eta badakit, asko konpartitu dugulako, eta ezagutzen dudalako musikazale amorratua dela. Betiko doinuak, doinu berriak, Mikel beti dagor zer eizatu zai, eta ilusio berezia egiten dit, gaurko saio honetara ekarri zena, zen ziur naiz, beste inork aurkeztu ez dizkigun doinuak ekarriko dituela, eta etxera eramango dugula zerbait gaur Mikelen aportazio entzun eta gero beraz, entzun dezagun telefonoaren bestaldean zer gomendatu nahi izan digun. Kaixo, Mikel naiz, Mikel Moñuz, Zumarragakoa, eta txiki-txikitatik musika asko gustatu zait, eta 4 abesti aukeratu ditut, 4 abesti kutxun zuek entzuteko. Haietako lehengoa da Overload, Sugar Babes neska taldearena, 2000 urteko abestia, beraien lehengo disko One Touchekoa. Nire bizitzan iligalki jetxino lehengo diskoa izan zen Napsterretikan, pilo gustatzen zait abestia, asko gustatzen zaizkit beraien harmoniak, eta espero dut zuei ere gustatzea. The tension is incredible, boy, I'm in charge. You know how I feel for you. Will you stop or will you just keep going? Please don't say no, no, no. Train comes, I don't know its destination. So one way to take it to a madman situation.
aukeratu duten bigarren abestia baita Britainiar talde batena da, Hot Chip taldearena, beraien disko 2006ko The Warning albumeko A Boy From School, izan zen igual nire lehenengo introdukzioa musika elektronikora, recuerdo pilo bat ekartzen dizkite tabernan lanen neola, nire lagun Iñaki Merinotaz baita, eta espero dut baita gustatzea. Hirugarren abestia baita Kutxuna, entzunon momentuntikan, entzunon lehenengo aldia HBO-ko Girls serien, eta hasieran petxatzen honeska bat zala. Baina da Amerikar bat deitzen dela Borns, eta bestia da Past Lives. 2015ko Dopamin diskotikan. Pilo ba gustatzen zait bere ahotsa eta nola erabiltzen duen musikan. Ea gustatzen zaitzen zuei ere. Sweeter when it's fine.
come between us. Sometimes the dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. All my past lives, they got nothing on me. Golden eagle, you're the one and only. Flying high through the cities in the sky. I'd take you way back, countless centuries. Don't you remember that you were meant to be my queen of hearts? Meant to be my love. Through all of my lives, I never thought I'd wait so long for you. The timing is right, the stars are aligned. So save that heart for me, 'cause girl, you know that you're my destiny. Swear to the moon, the stars, the suns, and the daughters. Our love is deeper than the oceans of water. I need you now, I've waited oh so long, yeah. Baby love, I need you now, I've waited oh so long. Passing seasons, empty bottles of wine. My ancient kingdom came crashing down without you, baby child. I'm lost without your love. Diamond sparrow, my moonlit majesty. You know I need you. Come flying back to me. Through all of my lives, I never thought I'd wait so long for you. The timing is right, the stars are aligned. So save that heart for me, 'cause girl, you know that you're my destiny. Swear to the moon, the stars, the suns, and the daughters. Our love is deeper than the oceans of water. Save that heart for me, and girl, I'll give you everything you need. Here's to our past lives, our mothers and fathers. Our love is deeper than the oceans of water. I need you now, I've waited oh so long, yeah. Baby love, I need you now, I've waited oh so long. Hey, I need you now, I've waited oh so long, yeah. Baby love, I need you now, I've waited oh so long. So save that heart for me, 'cause girl, you know that you're my destiny. Swear to the moon, the stars, the suns, and the daughters. Our love is deeper than the oceans of water. Save that heart for me, and girl, I'll give you everything you need. Here's to our past lives, our mothers and fathers. Our love is deeper than the oceans of water. I need you now, I've waited oh so long. Nire azkeneko abestia, nire laugarren abestia izango zen, seguraski izango da urte hontan gehien entzun duten abestia, da aurreko urteko Renaissance diskokoa, Beyoncéna, eta ditzen da Pure Honey, eta izan dia bi abesti baten bezala. Pilo gustatzen zait lehengo zatiko base teknoa, eta bigarren zatiko harmonia ja me flipan. Pilo gustatzen zait. Aber gustatzen zuen baita. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Mikel, eta plazera izan da zu saio hontan eukitzea eta zure doinuen proposamenez gozatzea. Eta zuri entzule, eskerrik asko bestaldean egotagatik, eta urrengo astean entzungo dugu elkar bagoaz, Beyoncéren Pure Honey abestiarekin. Aio!
technique. Coming from my technique. You wanna feel my technique? It's pure. Bad bitches to the left. Money bitches to the right. You can be both, meet in the middle, dance all night. Take it all off, or just a little if you like. It's pure. It should cost $1 billion to look this good. But she make it look easy cause she got it. Check my technique. You can find the one when the tempo good. Wanna touch my technique? 4, 3, 2, fucking busy. That's my technique. That's my technique. Bad bitch, Bisou, right and left cheek. Ideas, my dear, that's my technique. All my pretty girls to the floor. Get your money, cunty, hunty. Don't be funny with my money, honey. Don't my girls look so yummy, yummy? All the boys want my honey from me. It should cost $1 billion to look that good. But she make it look easy cause she got it. You can find the one when the tempo's good. 4, 3, I'm too fucking busy. Check my technique. I see you too, coming from my technique. Bossy bitch, Bisou, right and left cheek. Future, Renaissance, study my technique. All the pretty boys to the floor. Get your money. Don't be funny with my money, honey. Don't my girls look so yummy, yummy? All them boys want my honey from me. Bad bitches to the left. Money bitches to the right. You can be both, meet in the middle, dance all night. Take it all off, or just a little if you like. Earlier than that. It should cost $1 billion to look this. I see you want it and you're coming for me. Don't be funny with my money, honey. All my girls look so yummy, yummy. And all the boys want my honey. The devil's on my shoulder. Nasty is my guilty pleasure. If you give his ass a squeeze, it's pretty hell will give you pleasure. Once you give me hyped up, baby, I won't stop. I won't stop till you say you had enough. Hemendik esan digute, egunon gaztiak, bai, hemen gara, ari ginen Mikel Muñoz entzuten, eta Doñitatik garatago podcastean gartxotekin izan duen solasaldia, baina saioa gurtzeko ordu ere iritsi zaigurrek izan, ongi etorri, eguerdion dio, bai, goiz gogorra ukidet, da berandu etorri naiz, bueno, hobe berandu ez etortzea baino. Baina guk, bai, berandu baino lehen agurtu ere egin bartzaituztegu, beraz, gartxotun zain letona, datorren asteazkenean elkar ikusiko dugu, hoxe. Goiuri Ezeiza Arandia, zu bihar ikusiko zaitut hemen, ez da? Eta zergatik egiten zu zalontza? Hasi nahi zerako pentsatzen, urrengo asteazkena, balio. Bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara, eta entzule, nahi bali maduzu, itzordua gurekin bihar goizeko 10:05, orain informazioaren txanda, hemen nahi zirratien, bigarren kafea amaitu, eta azken ordukoa izango duzu eta. We jump in the car, pour to take a gas work. Keep calm and bigarren kafea.